Kaixo, gogoratu problema baten aurrean poliaren metodo erabiltzen badugu, problemak ebazten ikasiko dugula. Problemak ebaztea ez da zoriz edo kasualitatez egiten den gauza bat, edo nik badakit edo ez dakit. Hasieran agian ohitura faltagatik blokeoak izango ditugu, baina esperientziak izango digu urrats hauek jarraituz gero problemak ebaztea gero eta errazago egingo zaigula. Problema baten aurrean, poliaren metodoa jarraituta urrats hauek jarrituko ditugu. Eman behar dugun lehenengo urratsa izango da aztertzea zeintzuk diren enuntziatuaren zailtasunak. Enuntziatua guztiz argitu ondoren, estrategia bat aukeratuko dugu eta aurrera eramango dugu. Egokia bada, problemaren amaierara helduko gara. Ez bada egokia, beste estrategia bat erabili beharko dugu. Bitartean blokeoak sortuko zaizkigu, blokeo horiek gainditu behar ditugu. Egiaztapena da azken urratsa, amaieran lortutako emaitza interpretatu eta egiaztatuko dugu. Eta beharrezko baldin bada, generalizazio bat sortuko dugu. Ze zailtasun egon daitezken enuntziatuan. Agian hitzen bat ez dugu ezagutzen, hitzak ezagutu arren esaldiaren esanahia izan daiteke arazo bat. Edo gerta daiteke ez bereiztea datuak eta galdera. Zer den galdetu digutena eta zer den eman zaigun informazioa edo eman zaizkigun datuak. Hitzekin arazorik balego, hiztegira joko genuke, eta esaldia ez badugu lertzen eta asko saiatu ondoren arazoak baldin baditugu, irakaslearen laguntza eska dezakegu. Datuekin eta galdeekin normalean galdera enuntziatuaren bukaeran egoten da, eta galdera ikurrarekin lotuta dator askotan. Baina datuak eta galderak ondo bereiztuta jartzea oso egokia da. Zutabe batean datu guztiak modu antolatuan jar ditzakegu eta beste zutabe batean dauden galdegaiak jarriko ditugu. Galderan bi egoera antzematen badira, bereiztu lehenengo egoeraren datuak eta bigarren egoeraren datuak. Enuntziatua guztiz argitu ondoren, estrategia bat aukeratu behar dugu. Horregatik, problemak ebazteko dauden estrategia ezberdinak ezagutu behar ditugu eta problemari dagokion onena aukeratu. Azken finean, ebazpen prozesua honetan datza. Problemaren enuntziatua ondo ulertuta gero, plan bat eratu behar da. Plan hori estrategia batetan edo gehiagotan oinarrituta egongo da. Aurrera eramango dugu eta ikusi behar da ea funtzionatzen duen ala ez. Baldin bada ona, emaitza lortuko dugu eta emaitza hori egiaztatu beharko genuke. Ez bada ona, berriz planteatu edo plan berri bat eratu beharko dugu. Eta plan berri bat eratzea da estrategia aldatzea. Problemen ebazpenean hauek dira gehien erabiliko ditugun estrategiak. Horietako asko oso ezagunak egingo zaizkizu, DBH-en zehar erabili dituzu eta azkar aipatuko ditugu banan-banan. Lehenengoa, aukeratu idazkera eta notazio egokia. Hori problema gehienetan egin beharko dugu. Ondo aukeratzea oso premiazkoa da eta oso laguntzaile izango da ebazpenean. Bigarrena ere askotan erabiliko duzu. Antolatu datuak. Horretako eskema on bat egin behar duzu. Eskema horretan marrazkiak, diagramak edo taulak egongo dira. Agian bat baino gehiago. Marrazki bat, taula batez lagunduta. Eta bertan kokatuko dituzu datuak eta galderak. Problema handia denean, kasu errezago batzuekin esperimentatzea interesgarria da.
ikusi behar da zer gertatzen den kasu sinpletan, eta hortik generalizazio bat aterako genuke. Generalizazio hori gero frogatu beharra dago, noski. Batzutan segidak eta agertzen direnean generalizatzeko modua ezagutzen dugu, ezaguna da. Induzio metodoa. N-erako formula bat frogatu behar denean induzio metodoa erabiliko dugu. Buruketa beste zati txikiagotan zatitzea edo banatzea. Noiz erabiliko dugu estrategia hau? Problema handi bat daukagunean, problema hori atal ezberdinetan banatu badaiteke, atal bakoitza bere aldetik ebatzi eta ebazpen guzti horiek gero lotuko genituzke. Seigarren estrategia. Batzutan enuntziatua hobeto argitzeko saiakuntza batzu egingo ditugu, astamus ere proba egingo dugu, eta zuzenean lor dezakegu erantzuna, edo bestela estrategia egokia aurkituko aldugu. Zazpigarrena, baliotaula bat egitearen beharra askotan gertatzen da. Taula horretan erregulartasunak aurkituko genituzke eta hortik lege orokor bat formulatuko genuke edo osatuko genuke. Optimizazio problemak. Badakizu deribatuarekin lotutako problema direla hauek. Simetriari etekina ateratzea, asudurua eramatea, atzeko aurrera egitea, hauek gutxiagotan erabiliko ditugu. Estrategiak aukeratzeko prozesuan eta aurrera eramateko garaian, blokeoak suerta daitezke. Blokeoak modu ezberdinetakoak izan daitezke. Problema bazpenean esperientzia gutxi daukatenei batzutan hau gertatzen zaie. Ez dakitela nola hasi ere ez. Zer egin egoera horretan? Batez ere ez hasi korrika eta presaka. Ondo aztertu problema, ondo ulertu enuntziatua, sakonki. Saiatu adierazten zure hitzak erabilita. Ondo bereiztu idatziz dakizuna, hau da, datuak, eta jakin nahi duzuna, hau da, galderak. Eta batez ere, egin lana larritu gabe. Lan egiten baduzu, ikasten ari zara. Beste batzutan, gertatzen zaigu estrategia bat aukeratu dugula eta aurrera joan ahala, gero eta zailago bihurtzen zaidala dana. Zer gertatzen da? Agian estrategia hori ez dela egokiena. Orduan, gure buruari planteatu behar diogu estrategiaz aldatzea. Ez ezabatu orduan arte egindako lana, horrek ere balio du. Aurrera pauso bat da zure problemaren ebazpenean. Estrategiaz aldatu arren, aurrera egiten ari zara, positiboki baloratu behar duzu. Eta estrategia aldatzeko irakurri berri enuntziatua ea benetan datuak eta galdeak ondo ulertu dituzun. Ordenatu, antolatu lortzen ari zarena, ondo bereiztuta, eta azkenik ez baduzu lortzen guztiz amaitzea, adierazi non geratu zaren, zergatik blokeatu zaren, eta nola ez duzun jakin aurrera egin. Blokeoa non gertatu den adierazteko kapaza bazara, aurrera paso handia emanda izango duzu problemaren ebazpenean. Horrela ikasten da problemak ebazten eta horrela ikasten da blokeoak gainditzen. Problema ebaztea lortu baduzu, azken urratsa da soluzioaren interpretazioa eta egiaztapena. Eta ondoren, hala galdetzen bazaizu, generalizazio bat lortu beharko duzu. Edo ez bazaizu galdetzen ere, zu zeuk planteatu alduzu. Soluzioa aurkitu eta gero, zure buruari galdera hau egin aldiozu. Aurkitu dudan soluzioa bakarra da, edo badago gehiago. Eta gehiago baldin badago, daudenen artean zein da honena. Lortutako emaitzaren generalizazio bat lortzeko, susmoak edo hipotesiak bota beharko dituzu. Lege orokorrak
edo formulak aurkitu beharko dituzu. Laburbilduz, problema bat ibatzi behar baduzu, aplikatu poliaren metodoa eta blokeoa gaindituko dituzu. Maisu edo maistra izango zara problemak ebazten.